Eta hor, gehitxuko nauke galdera bat, ez? Zergatik batu eta zer da batu, ez? Bueno, nik horre esango nauke, batun zer dan batu edo segatik erabakidan prototipo hori, ez? Unai zuk azaldu duzun prototipo hori bertara transferitzia. Nik uste dut hor ikusi dugula, abantaia asko muten zozkula bi etapa hain desberdin elkartziak, ez? Bueno, alde batetik ikusten gauen bertako ikasliek garapenei dagokionez oso ezaugarri antzerakoak daukiela, baina kontraesan bat hauen, ze bizi zauen etapa aldaketa bat eta arrakala handi bat bizi zauen, eta hori lehuntzeko asmoa gauken, ez? Eta gero gainera ikusten gauen irakasle perfilak be oso desberdinak ziela. Eta batak bestia osatze zauela, ez? Perfil batek bestia osatze zauela. Eta esango nauke hori izan dela holan arrazoia batu martxan jartzekoa etapa honetan. Igual hori da arrazoia eta gero igual garrantzitsua da baitza ulertzea ikasle bat batun sartzen danean ikasle horrek ze esperientzia bizi dauen, ezta? Hor zuk bai esan duzu biziko dauela 8 esperientzia mota, baina igual bakoitzan inguruan pintzeladatxo batzuk emuti, ezta? Ikasle honek eukiko daue, pertsona horrek eukiko daue klik momentua egunaren eta astiaren hasiera eta amaiera deitzu dotzauna, proi momentua, egoera, arazo edo erronka real batei modu eurak sujeto bihurtuz erantzun bat aurkituko dutziena, galdera gidari baten bitxartez, eukiko daue sakol momentua, trebetasun batzuk garatzeko lanketa espezifikua, ezta? Biharrezkoa dana, garapen pertsonaleko saioak eukiko daue, garapen pertsonal hori horren lanketa espezifikoa deritzoguna, eukiko daue mugi, aizialde tarte, kontzienteki hartutako aizialde tarte bat, ezta? Hezkuntza ez formala eta hezkuntza formala uztartzen dituena, eukiko daue lab momentuak, nun esperimentatu, adierazi, manipulatu, sortu ingo dabien, ezta? Apur bat eurak euren gaitasunak deskubritzen fango diena, eta modu oso autonomoan fango diena, ezta? Eukiko daue bizi, azkenean kronopedagogian baitan momentu edo aste batzuk berariaz beste modu baten programauta dauzenak, bai bokazioekin lotura itxeko, adimenan iztunekin baitxa eta baitxa ikaskuntza zerbitzua bizitzeko, ezta? Eukiko daue bidean momentua, azkenik, apur bat tutoritza personalizatua irakasle bakoitzakin tarte bat hartzia, ezta?